Arratsaldeon guztioi, lehenik eta behin eskerrik asko Zarautzon elkartari, hona etortzeko gonbita luzatzeagatik, eta eskerrik asko etorri zareten guztioi, hitzaldia entzutera etorri zareten guztioi. Eta, abesterik gabe hasiera eman diogu, momenturen batean norbetek parte hartu nahi badu, eta edozein galdera badauzkazue, edo irakurritzen bazaizue, jaso eskua, eta, saiatuko naiz begiratzen, eta kasu egiten, bale? Beti izaten da berazgarria hitzaldia interaktiboa da. Izenburua esan duten bezala, bihotzeko erritmoarekin dantzan da, horretara dedikatzen naizelako, bihotzaren erritmoarekin jarduten naizelako eguneroko lanean. Esan duen bezala, ni kardiologoa naiz, kardiologia ikasten da behin mirra egin ostean, hortan espezializatzen gara, eta guztiok gara kardiologoak, baina egia da gero, bizitzan hainbeste arlotan bezala, guztia doala espezializazioruntz, eta kardiologia ez da salbuespen bat. Gutariko bakoitza zentratzen da normalean patologia konkretu batean edo bihotzaren arlo batean. Eta, naiz hasiko guztiak azaltzen, baina, jakin dezazuen hori, batzuk batez ere dedikatzen direla bihotzaren iruditeknikak begiratzeari, ekografiak egiten dituzte, bihotzeko erresonantziak, bihotzeko eskanerrak, beste batzuk aritzen dira, bihotzeko gaixotasun larriak daudenak tratatzera, unitate intentsiboetan. Beste batzuk hemen ikusten dituzuen moduan, hauek dira bihotza odoleztatzen duten arterien irudi bada, eta esaten dugu direla bihotzaren iturkinak, beraiek dedikatzen dira arteria horietan butxaduraren bat edo arazoren bat badago, paziente batek infarto bat daukanean gertatzen dena, hori zabaltzeaz beraiek arduratzen dira. Eta, hau hemen egongo ginateke, gu esaten da garela bihotzaren elektrizistak. Eta, bihotza oso ezaguna da, nik uste dut holan orokorrean, bihotzarekin lotutako gaixotasunak oso ohikoak direlako. Ez bakarrik gaixotasunak, gaixotasun horiek eragiten dituzten heriotza tasa eta ez bakarrik heriotza sortzen dituzten arazoak ere oso ohikoak dira. Eta horregatik esan genezake dano dakigula zerbait kardiologiaren inguruan. Kontsideratzen da mundu mailan oraindik ere heriotza eta morbilitate kausarik garrantzizkoena dena, eta gainera osasun gastu oso altua erabiltzen dugu edo gastatzen dugu. Eta hau batez ere kardiopatia iskemikoari gatik da. Kardiopatia iskemikoak esan nahi duena da, butxaduren bat egotea, oztoparen bat egotea, bihotza odoleztatzen duten arterietan. Segur ezagunak ez dizkizuela angina eta infarto bezalako hitzak. Pixkat horrekin lotuta dago. Pertsona bat bapatean hiltzen danean, 35 urtetatik aurrera, hau izaten da arazorik edo arrazoirik ohikoena. Eta, datu zifra batzuk emateagatik, Europan 5,8 milioi kasu berri diagnostikatu ziren 2019an. Kasu asko dira. Eta, beste bi bloke nagusiak edo, bihotzari dagozkionak izango lirateke bihotz gutxi egitasuna, ikusten duzuen moduan oso ohikoa da. 70 urtetik gorako pertsonen 10% pairatzen du, eta hospitalizazio kausa oso ohikoa da. Eta azkenik, hemen eukingo dugu, niri batez ere eragiten didana, arritmiak, eta arritmia artean fibrilazio aurikularra. Fibrilazio aurikularra, gero hitz egingo dugu pixka bat arritmia konkretu honen inguruan, baina, kontsideratzen da gaur egungo gizartearen epidemia bat dela. Ikusten baduzue, kontsideratzen da 55 urtetatik aurrera, 3 pertsonetatik batek pairatuko duela arritmia mota hau. Horrek dakartzan ondorioekin. Eta gizartea sartzen doan enean, ikusten duzen moduan, adina aurrera joan ala zifrak ere gero eta altuagoak dira, 80 urtetik gora ere 10% prevalentzia dauka. Atera ditute Euskal Autonomia Erkidegoko heriotz tasak, kuriosidadeagatik, segia da, minbizia nahiko gertu dagoela, 2022ko datuen arabera, lehen heriotz kausa gure inguruan minbizia izan zen, baina oraindik ere, zifrak oso gertu daude. Eta kontutan hartu behar da gainera ez dela bakarrik heriotz kausa, bihotzaren gaixotasunek ezgaitasun handiak sortzen dituztela, arazo handiak dakartzala berarekin. Gaixotasun kronikoak izaten dira askotan eta gainera pazientearen edo pertsonaren bizitza kalitatean eragin altua daukatenak. Eta, hau zan pixkat, bihotzaren inguruan olako sarrera bat egiteko, eta orain ja zentratuko naiz gehiago nik egiten dudan lanean.
Lehen esan dizuedan moduan, gu esaten da dikarela bihotzaren elektrizistak, bihotzaren elektrizitatearen inguruan jarduten dugulako, eta gure izena edo gure espezialitatearen izena elektrofisiologia da, eta guk arritmien unitatetan lan egiten dugu. Eta, pixka bat gaian sakontzen hasteko, lehenengo galdera nahiko argia da, zer da arritmia bat, ez? Arritmia hitzak zer esan nahi du. Arritmia hitzak beti adierazten du gaixotasuna? Saiatuko gara pixka bat azaltzen. Arritmiaren definizio orokorra, ze hitz bezala oso zabala da, izango litzateke erritmo normala ez izatea. Baina, karo, orain dator hurrengo galdera, honi lotuta, zer da erritmo normala eukitzea? Hori saiatuko gara ikusten. Bihotzak badu berezko sistema elektriko bat, elektrizitatea sortzeko gai da, eta elektrizitate honi esker burutzen du bihotzak bere funtzio nagusia. Dakizuen moduan, bihotzaren funtzio nagusia odola ponpatzea da. Odola jasotzen du eta bihotz taupadarekin uzkurtzen denean odola gorputz guztira edatzen da, gero berriro ere bihotzera bueltatzeko eta horrela etengabe. Baina horren oinarria edo horren hasiera elektrizitatean dago. Lehenik eta behin, inpultso elektriko bat egon behar da. Bada bien. Ikusten duzuen moduan, lehenik eta behin kinada elektrikoa dago, eta kinada elektriko hori erantzuten, uzkurtzen da bihotza. Beraz, bihotzak funtziona dezan, ezinbestekoa da, bihotzeko elektrizitatea ondo egotea, edo bihotzean elektrizitatea egotea. Bihotzean ez badago elektrizitaterik, bihotz horrek ez du ponpatuko. Beraz, bihotz horrek ez du funtzionatuko, eta dakizuen bezala, bihotza da gure motorra, eta motorri gabe ezin gaitezke bizi. Eta guztia hau zergatik gertatzen da? Egia esan, mekanismoak azaltzea nahiko zaila da, baina, holan, pixkate gainetik azaltzeagatik, bihotzaren barruan badauzkagu zelula batzuk, zelula multzo batzuk, zeintzuk gaitasuna daukaten elektrizitatea sortzeko. Eta hori zergatik gertatzen da? Zelularen mintzaren inguruan, izenak seguru ezagunak eta zaizkizuela, sodioa, potasioa, kaltzioa bezalako ioiak mugitzen direlako. Eta ioi hauen mugimenduei esker, elektrizitatea sortzeko gaitasuna dauka bihotzak. Egia esan itzela da. Eta gero, behin elektrizitatea sortuta, bihotzak badu, guk esaten dugu daukala autopista bat, eroapen sistema dauka izena, eta egiten duena da, elektrizitatea eroateko gaitasuna dauka. Behin inpultso elektrikoa sortuta, inpultso elektriko horrek bidaiatzen du bihotz guztira iritsi arte. Eta horrela hortzen da bihotz guztia ponpatzea. Autopista dela esaten dugu gainera, kinada elektrikoa oso azkar garraiatu behar delako. Oso astiro joango balitz, bihotza ezingo litzateke ondo uzkurtu. Orduan, sortzen da, edatzen da, uzkurtzen da, bukatzen da kinada hori eta uzkurdura hori, bihotzak erlaxatzeko denbora behar du, eta berriro. Beste kinada dator, eta berriro ere uzkurtzen da, eta horrela etengabe, bizitza guztian zehar. Eta, autopista honen oinarri zelularra ere, ioien mugimenduak dira. Eta hori gertatzen da, bihotz osoan zehar. Lehenengo zati bat kitzikatzen da, inpultso elektrikoa toki batean dago, eta inpultso elektriko hori toki batetik bestera doa. Hori da hemen, irudibidez adierazi nahi dena, berdea izango litzateke nola doan elektrizitatea, eta hau da guk elektro batean ikusten duguna. Pausuz pausu joan behar da, bihotza modu ordenatu batean uzkurtu behar delako. Ezin daiteke ganora barik uzkurtu, bestelan uzkurdura hori ez da eraginkorra izango. Eta bihotzak ondo funtziona dezan, uzkurdura eraginkorra behar dugu, eta horretarako elektrizitatea behar da moduan joan behar da. Seguru zuetako askori egin diotela noizbait elektrokardiograma bat, eta elektrokardiograma da bihotzaren elektrizitatearen argazki bat. Horretarako, pegatina desberdinak ipintzen ditugu pazientearen gorputzean, batzuk toraxean eta beste batzuk gorputza darretan, eta horrekin lortzen duguna da, momentu horretan, paziente horren bihotzak daukan elektrizitatearen argazki bat. Oso garrantzitsua da jakitea edo pentsatzea argazki hori instantaneo dela. Momentu jakin horretan daukan elektrizitatea erakusten digu. Ez du erakusten beste momentu batean izan duen zerbait. Horregatik, arritmietan guretzat oso garrantzitsua da pazientea arritmiarekin dagoenean daukan elektroa ikusi ahal izatea edo gorde ahal izatea. Pegatina asko ipintzearen arrazoia
da irudi osoago bat ipintzea. Seguru zuek badauzkazula bai erloju, norbait badaukalako erloju inteligente horietako bat, eta batzuetan elektro emateko gai da, baina bakarrik normalean derivazio bat, kanal bat ematen du. Hainbeste pegatina ipintzean arrazoia da, guke ikaslei eta azaltzen dieguna izaten da, bihotza zapata kutxa batean sartuko bagenu, eta zapata kutxa horri zulo desberdinak egingo bagenizkio, zulotxo horietako bakoitza izango litzateke horrelako pegatina bat. Orduan guk hortik begiratuko genuke bihotza. Ulertzen da? Derivazio bakoitzak ikusten du bihotzaren atal bat. Ez gara hasiko elektroak azaltzen, baina bai ikusi alduzu horrela begiratuta bakarrik elektroek oso desberdinak direla. Izan daitezke, paziente batek momentu desberdinean dauzkan elektroak. Naiz eta ez da noikoena izaten arritmia pilo bat eukitzea bihotz berdinean. Baina bai da importantea pentsatzea dela momentuko erritmoa. Tipikoa izaten da, goizean badoa norbait medikuaren gana, egiten dio elektro bat eta esaten dio, zaude super ondo. Elektroa da zeharo normala, guztiz normala. Arratsaldean hasten da bularreko minarekin eta infartu badauka. Infartu badagoenean, elektroa asaldatzen da. Baina asaldura hori infartua gatik izan da. Orduan, goizeko elektroa izan daiteke guztiz normala eta arratsaldekoa guztiz patologikoa. Bakarrik dalako momentuan egiten diogun bihotzaren argazkia. Eta hori garrantzitsua da beti ere buruan eukitzea. Eta orduan, elektro bat hau izango litzateke dauzka letra desberdinak, eta letra bakoitzak adierazten duena da begitxo bat, edo pegatinatxo bat. Pegatina horietan ikusten duguna. Eta erritmo normala konsideratzen da, lehen azaldu dizuedan autopista honetatik doan erritmoa. Erritmo hau, erritmo normal bezala konsideratzen dugu, erregularra denean, eta bere maiztasuna 60 eta 100 taupada bitartekoa denean. Egia esan zifra arbitrarioak dira, eta ez du esan nahi 60tik bera edo 100tik gora patologiarik dagoenik, baina 60tik bera doazen erritmoei bradikardia deitzen diegu, eta ostera 100 taupadatik gora doazenei takikardia. Hau denoi gertatzen zaigu, bihotza ez doa denpora guztian maiztasun berdinera, ez dugulako behar. Bihotzak erantzuten die gure behar izan metabolikoei. Eta horregatik batzutan astiroago doa eta beste batzuetan azkarrago. Adibidez, lotan gaudenean, gure gorputzak ez du oholestapen handirik behar. Eta orduan erritmoa moteldu egiten da, bihotza astiro jartzen da. Berdin gertatzen da, oso kirolariak diren pertsonetan ere, atsedenean daudenean, oso erritmo basuak izatera iritsi daitezke. Ostera, korrikan egiten badugu, kirola egiterakoan, gure behar izan metabolikoei erantzuteko, bihotza askartu egin behar da, eta takikardian ipintzen gara. Eta hori naturalara, hori beharrezkoa da, gure bihotzak eta gure gorputzak behar bezala funtziona dezan. Eta berdina gertatzen da beste erantzun batzuetan. Tipikoa izaten da, pertsona bat gaixori dagoenean, inflamazio baten barruan edo sukarrarekin dagoenean, gorputzaren erantzun inflamatorioaren barne, bihotza oso azkar ipini daiteke, eta orduan takikardiko egongo gara. Eta horrek ez du esan nahi, bihotzaren erritmoa ez danik normala. Horrela izan behar da, gure behar izan nahi erantzun ahal izateko. Gainera, gaur egun, nik uste dut inoiz baino konstienteago garela, bakoitza zet taupadatara doan, Oso modan daudela esan genezake, halako erloju inteligenteak, edo bestelako aparatu batzuk, hemen ipini dizuedana moduan. Egia esan guk ere erabiltzen ditugu gure kontsultetan. Batzuk ematen dute bakarrik zenbaki bat, beste batzu daukate gaitasun elektroa egiteko, lehen erakutsi dizuden elektrokardiograma bat egiteko, naiz eta normalean lehiotxo bakarra ematen diguten. Egia da, gailu hauek onartuta daudela arritmien diagnostikoa egiteko, paziente batek bere gailuaren argazki bat ematen digunean guk horrekin egin dezakegu arritmiaren diagnostikoa, naiz eta beste batzuetan, edo, gehiago gustatzen zaigun argazki orokorrago bat eukitzea, pegatina asko dauzkan elektro bat eukitzea. Lehio gehiagotatik begiratuta dauzkagun datuak ugariagoak direlako. Eta orduan, egia da, gauza edo gailu hauek badauzkatela bere gauza honak, eta badauzkatela bere gauza esan honak ere, Azkenean ematen duelako zenbakiak tratatu behar direla, eta hori ez da horrela. Zenbakia zenbaki hutsa da, eta tratatu behar duguna izango da pazientea. Eta gure kasuan, paziente horrek daukan, paziente konkretu batek daukan arritmia konkretu bat. Orduan eta hasieran egin dudan galderari erantzunez, arritmia beti da gaixotasuna? Ez beti. Arritmia kontsideratzen diren arren, badaude arritmia
edo erritmo batzuk, naiz eta esan dugun definizio normalaren barruan ez diren sartzen, ez direnak patologikoak, ez dutenak adierazten gaixotasunik. Arnasarekin berarekin gertatzen den erritmo aldaketa guztiz naturala da. Umeetan sarriago gertatzen da, sartzarora galtzen doa, eta hori ez da gaixotasuna. Definizioaren barruan edo arritmian oso hitzabala den arren, egia da, eta sailkapenak ere oso desberdinak izan daitezken arren, sailkapeniko ohikoena izaten da maiztasunaren araberakoa. Lehen aipatu dizuedan zifrekin edo zifrak baliatuz. Bradikardia deitzen diago erritmo motelei, eta 60tik bera dauden erritmak printzipioz bradikardia bezala izendatzen ditugu, eta ostera, bihotzaren taupadak 100 taupadatik gora doazenean, esaten dugu paziente horrek takikardia badaukala. Beste sailkapen posible bat, bada arriskoaren araberako sailkapena, eta dakizuen bezala arritmia batzuek heriotz kausa izan daitezke, arritmia horiek bapateko heriotza sor dezakete, eta orduan arritmia horiek gaiztoak direla esaten diegu, erderaz arritmiaz malignaz bezala ezagutzen direnak. Eta gainontzeko guztiak beste zaku baten sartzen dira eta esaten da onberak direla. Onak ez dira, eta beraietako askok, lehen aipatu duan fibrilazio aurikularra bezala, arazo larriak sortitzakete. Baina ez daukate gaitasunik pazientea momentu jakin horretan hiltzeko. Eta orduan ez dira gaiztoen talde horretan sartzen. Eta nola agertzen dira arritmiak? Dana da hemen oso zabala eta aurkezpen motak ere oso ugariak izan daitezke. Kasu batzuetan, pazienteak ez du ezer nabaritzen. Ohikoa izaten da, medikuaren gana joatea beste zerbaitegatik, edo ebakuntza aurreko bat egitera, normalean beti eskatzen dituzten proben artean elektrokardiograma bat egoten da, eta elektrokardiograman arritmian dagoela ikustea. Hori da aukera bat. Beste aukera bat da, bihotzaren erritmo asaldatu hori nabaritzea, bihotz taupadak, erderaz palpitazion esaten zaiona. Nabaritzea bihotza oso arin doala. Eta horrek sor dezakeen ezegontasunarekin. Beste batzuetan arnasarteko zailtasunak agertu daitezke, ezin arnasarik hartu. Arritmia batek muskulua nekatzen duenean, bihotza denbora luzez oso azkarri pintzen bada, bihotza muskuloa den heinean, muskulori nekatu daiteke. Eta muskulua nekatzen bada, horrek ondorio bezala, agertu daitezke bihotz gutxiegitasuna bezalako sintomatologia. Beste batzuetan, pazienteak onorte galerak izan ditzake, edo zorabioak, edo erderazko sinkopeak, eta zoritxarrez, arritmia batzuen lehen da biziko agerpena, bapateko heriotza izan daiteke. Posible da norbaitek inoiz ez errez sentitu izana, eta arritmia bat agertzea, eta arritmia horren ondorioz momentuan hiltzea. Eta horrela beste hainbeste aipa genitzake, baina nik uste dut ikusten ditugun pazienten artean hau dela sintomatologiarik ohikoena. Eta orain ja pixka gure lanean gehiago zentratuz, elektrofisiologoek arritmien unitatetan lan egiten dugu, eta hori lehen esan dudan bezala naiz eta kardiologoa garen, guk ia bakarrik, ez bakarrik baina batez ere, arritmia euskaten pazienteekin egiten dugu lan, edo hiek dira konsultan eta eguneroko lanean hartatzen ditugunak. Egia da, gure gana iristeko bideak anitzak direla, leku askotatik iristen zaizkigu pazienteak, eta guretzako frogarik garrantzitsuena esango genuke, bada elektrokardiograma bat eukitzea. Paziente horren arritmiaren elektrokardiograma bat eukitzea. Eta horretarako, pazienteak arritmia daukan momentuan elektro bat eukin behar du. Paziente baten arritmia joan eta etorri egiten bada, gure gana datorrenean erritmo normala baduka denbora guztian, ezin dugu diagnostikarik egin. Guretzako ezinbestekoa da elektrokardiograma bat eukitzea. Eta gero, noski, tratatu behar duguna ez da arritmia bakarrik. Gaixoa bere osotasunean tratatu behar dugu, eta horretarako garrantzitsua da gaixo horren ezaugarri gehiago ezagutzea. Eta horretarako normalan eskatzen ditugu froga osagarriak deitzen direnak, Eta froga osagarri horiekin egin dezakegu pixkat paziente horren irudi osoago bat. Arritmiaren izena izan daiteke berdina, baina arritmia bat inoiz ez da berdina bi pazientetan. Paziente bakoitzak badauzkalako bere berezko ezaugarriak. Eta beti eukin behar dugu argi, tratatu behar duguna pazientea dela eta ezin gaitezke arritmiaren tratamendura mugatu. Eta zer egiten dugu ja behin daukagunean irudi guztia,
badakigunean ja ze arritmia mota daukan, badaukagu pazientearen elektrokardiograma bat, aztertu dugu gaixoa eta begiratu ditugu proba guztiak. Hemen eukingo genituzke, oso gainetik azalduta, bi aukera nagusi. Bat izango litzateke tratamendu zuzena esartzea, edo hori erabakitzea, eta hau batez ere izaten da erritmo motelentzako. Gure bihotzeko autopista apurtzen denean, edo gure sistema elektrikoak arazoa dauzkanean, ezin diogu ezer eman bihotzari, ez daukagu pastillarik, ez daukagu farmakorik bihotzerren erritmoa azkartu alizateko. Eta orduan, gailu bat ezarri behar diogu, ez? Taupada marka gailu edo marka paso bat ipini behar diogu. Eta hori egitea indikatuta dagoenean, zuzenean egin behar da, ez dago itxaron beharrik. Ostera, arritmia azkarrak tratatzeko, hemen daukagune arsenal terapeutikoa askoz ugariagoa da. Hemen lehenko lerroan ikusi ipini dut tratamendurik ez ezartzea, hori aukera bat izan daiteke paziente batzuetan. Paziente batzuk izan dezakete arritmia bat 3 urtean behin oso iraupen laburra dukana eta ez duena txarto jasaten, igual ez da ezer egin behar arritmia horrekin, edo erabaki behar da, bete ere pazientearekin hitz egin behar da eta erabakirik zuzenen hartu behar da bi aldeak ados egonda. Farmakoak erabili ditzakegu, pastillak eman alditugu, edo ablazioak egin ditzakegu. Eta hau da, guk gure eguneroko lanean egiten duguna. Bihotzaren barrura sartzen gara, arritmia horiek barrutik tratatu ahal izateko. Aurreratxoago ikusiko dugu. Eta zeren arabera egiten dugu hau, edo zeren arabera erabakitzen da tratamendua ezarri edo ez ezarri, edo ze tratamendu mota ezarri. Orokorrean esaten da, 3 gauzatan oinarritzen gara, ez? Bada gaixoaren sintomak tratatzea, gaixoak sintoma badauzka, gaixoarentzako arritmia hori ez bada erosoa, ez badu ondo jasaten, klinikoki ez badu ondo jasaten, eta hori ohikoa izaten da, sintoma horiek kendu nahi dizkiogu, bez? Pazientea ahalik eta onduen egotea nahi dugu. Pazienteak bizitza normala egiteko gaitasuna izan dezala, arritmia horiek tratatuta. Beste bada pronostikoagatik, bai arritmia horiek gaiztoak direlako eta pazientearen heriotza sor dezaketelako, kasu horretan tratatu behar dira, ez? Bestelan, beriotz, bere pronostiko, bere bizitza pronostikoa okertuko litzateke, eta hori ez dugu nahi. Eta bestalde, batzuetan, arritmiak, eta arritmiai buruz egiten dudanean, kasu honetan, batez ere fibrilazio aurikularrari buruz ari nahi hitz egiten, arritmia batzuk, lehen esan dizudan moduan, fibrilazio aurikularrak ez du heriotzarik sortzen, ez du momentuan behintzat heriotzarik sortzen, baina bai izan ditzake edo bai eman ditzake arazo asko. Eta, arazo horiek tratatu behar dira. Eta horretarako tratamendua ezarri beharko dugu. Naiz eta ez izan zuzenean, arritmiari eragiten dion tratamendu bat. Gailuen ezarpenari dagokionez, eta hemen jasartuko naiz tratamendu inbaditzaietan, 2 gailu mota ezartzen dizkiegu pazienteei. Batzuk dira erritmo moteletarako, eta hauek dira taupada marka gailuak, eta beste batzu dira desfibrilagailuak. Heriotza sor dezaketen arritmia horiek tratatzeko, seguro telebistan ikusi duzuela, edo igual kalean bebai, desfibriladore bat erabiltzen, palak hartzen eta pazienteren gainean esartzen eta txispazo bat ematen, esaten dana, eta hori erabiltzen da arritmia azkarrak eteteko, eta paziente batek arritmia azkarrak izan baditu, edo izateko arriskua oso altua bada, horrelako gailu bat esartzen diogu, kanpotik egiten duena, barrutik egin dezan. Taupada marko gaiei dagokienez, lehen esan dizudan moduan, gure bihotzaren elektrizitatea apurtzen danean, eta asko gertatzen da sartzaroarekin, gorputza edo jendea sartzen doan enean, gure gorputzeko zelula guztiak ere sartzen doaz, eta zelula hauen artean daude, taupada marka gaiu funtzio naturala egiten duten gure zelula berezi horiek, eta batzuetan sartu egiten dira, eta ez dute behar bezala funtzionatzen. Eta hori gertatzen denean, kanpotik eman behar dugu elektrizitatea. Eta horretarako, gailuak sartu behar ditugu bihotzaren barrura. Elektrizitatea, beraiek sor dezaten, gailu hauek sor dezaten. Eta horrela, bihotzaren uzkurdura gerta dadin. Gaur egun bi taupada marka gailu mota daude, batzuk dira, ohiko taupada marka gailuak, ez dakit hemengo norbaite daukan, baina normalean azalaren azpian uzten da, gero ikusiko dugu, sorgailua, hau da pila deitzen dioguna, eta gero, sartzen dugu elektrodo bat, kable bat sartzen dugu bihotzaren barrura. Eta hau da elektrizitatea eroaten duena. Honek sortzen du eta ehunarekin kontaktuan dagoen atal honek baimentzen du bihotz horren uzkurdura. Gaur egun, badaude beste gailu batzuk,
horako kapsulita batzu modukoak direnak, ez daukate kablerik ikusten duzuen moduan, eta dira bihotzaren barrura sartzen ditugun taupada markagailu txikiak. Bihotzaren barrura sartu behar garenez, bihotzaren barrura sartzeko gure bidea beti izango da odolodiak erabiltzea. Odolodi guztiak, odolodiak orokorrean, handiak bihotzera iristen dira, eta orduan egiten duguna da, odolodi bat ziztatu behar dugu. Ziztatu behar dugu, odolodi hori baliatuz bihotzaren barrura iritsi ahal izateko. Gaur egun iruditeknika bidez laguntzen gara zizta hauek arrisku gutxiagorekin egiteko. Orain dela gutxira arte erabiltzen genituen teknikak ziren iruditeknikak batez ere anatomian oinarrituta, zainak eta arteriak beti daudelako gutxi horrela toki berdinean, eta orduan lan anatomiko batzuekin algenituen ziztatu, gaur egun egia esan iruditeknika bidez errezagoa egiten da. Eta horrek ikusten duzuen moduan, odola ateratzen da, horrek esan nahi du odolodi baten barruan gaudela, eta hortek sartzen ditugu gure materialak, gero, taupada markagailua ezarri ahal izateko. Hemen ikusten da zelan egiten dugun zauri bat, zauri kirurgikoa, eta horra barrura sartzen ditugu gida horiek. Eta hemen ikusten, ez dakit ikusten da, baina hemen dago beste kable bat, eta hori da bihotzaren barrura sartzen duguna. Guk horrela ikusten ditugu kableak. Guk horrela dakigu bihotzaren zein eremutan gauden. Horrela eta parametro elektrikoak begiratzen. Guk gailu hauek ezartzen ditugunean, ondo txarto den jakiteko bidea izaten da bere parametro elektrikoen neurketa egitea. Eta neurketa hori zuzena denean, badakigu kableak, elektrodoak ondo kokatuta daudela. Gero lotzen da sorgailura, hau izango litzateke pila, eta hau da zalaren azpian geratzen dena. Eta hau da, denbora jakin bat pasatu ostean, aldatu behar dena. Egia da, gaur egungo sorgailuak esaten dutenaren arabera, urte asko iraungo dutela. Orain arte 8-10 urtero aldatzen baziren, esaten dute orain ipintzen gabiltzan sorgailuek 15-20 urteko iraupena izango dutela. Ikusiko dugu denbora hori pasatzen denean. Gero hau azalaren azpian gordetzen da, eskutatzen da, eta gero josi egiten dugu lehengo, eta gero grapak ipintzen dizkiogu, edozein zauritan bezala. Beste gailu txikiak ostera, hauek ez ditugu goiko aldetik sartzen, hauek ez dira nabaritzen, horretarako beste bide bat erabiltzen dugu, hemendik izterretik sartzen dugu, hemen daukagu beste zain bat, zain femorala, zain lodia dana, eta horrek amaitzen dugu horrelako kapsulita hauek bihotzaren barrura sartzea. Hor uzten dugu, gero sistema hau kentzen da, azala izten dugu, eta paziente horrek taupada markagailua dauka, inongo adierazpenik gabe, ez nahi dut esan kanpotik nabaritzen ez delarik. Eta lehen esan dudan bezala, gailu hauek baloratu ahal izateko, gure teknika izaten da, parametro elektrikoak neurtzea. Neurtu behar duguna da, milivoltioetan eta parametro elektrikoetan ikusi behar dugu elektroda hauen funtzionamendua zuzena den edo ez, behin itxi aurretik. Eta itxi ostean ere bai, egiten danean gailuen azterketa bat egiten danean, pazienteari gailuak rebisatzen dizkiogunean, hauek dira gu neurtzen ditugunak. Eta horretarako behar dira horrelako ordenagailuak. Ordenagailu hauek ez daude ospital guztietan, eta horregatik taupada markagailuak edo desfibrilagailua dauzkaten pazienteen tartetako azterketak ospital handietan egin behar dira. Gailu hauek derrigorrezkoak dira funtzionamendua nolakoa den jakin ahal izateko. Eta desfibrilagailu ezargarriaren ezarpena egia esan oso antzekoa izaten da. Lehen esan dizudan moduan, desfibrilagailuak erritmo azkarretarako dira, hau izango litzateke kanpoko desfibrilazio bat, pala batzuk bihotzearen gainean ipinita deskarga bat ematea, hori berdina egin daiteke, baina bihotzaren barrutik. Lehen esan dudan moduan, kablea da aldatzen dana, elektroa desberdina da, eta sorgailua ere bai, baina horrela deskarga elektrikoak emateko gaitasuna daukagu. Diapositiba hau ipini dut, klasean ere ipintzen dugu beti, telebistan edo serietan askotan agertzen dalako, marra zuzen bat agertzen da, eta dana joaten dira korrikan, eta joaten dira desfibrilatzera pazientea, eta hori ez da zuzena, ez dauka zentzurik. Desfibrilazioa da bakarrik erritmo azkarrentzako tratamendua. Ez dagoenean inongo erritmorik, desfibrilazioak ez dauka zentzurik. Korronte elektriko bat ematen da, sorgailua eta elektrodaren artean, eta horrela lortzen duguna da, bihotzaren reset bat modukoa, Bihotza dago arritmia azkar batean, eta guk egiten duguna da, reseteatu.
eta espero bere, eta itxaroten dugu bere ritmo normala bueltatu arte. Gauzak aldatzen dabiltza, teknikak, gero eta berriagoak dira, eta gaur egun badaude desfirlagailu batzuk, ez ditugunak odolodietan sartzen, azalaren azpian uzten ditugunak. Hemen muskulu artean uzten da sorgailua, eta azalaren azpiti bakarrik ipintzen ditugu elektrodoak. Eta guzti hau zertarako, elektrodo edo kable hauek sortitzaketen arazoak, edo luzarora sortitzaketen arazoak ekin ahal izateko. Batez ere, infekzioi dagokienez. Bihotzeko infekzioak edo gailu hauen infekzioak, arrisku oso altuko infekzioak izaten dira, eta kanpoan badago, arrisku hori askozaz ere bajuagoa da. Gailuen jarraipen alen esan dizudan moduan nolako ordenagailu berezi batzuekin egiten dugu, eta paramen elektroelektrikoak horrela neurtzen ditugu. Eta gainera, baia izango dira 10 bat urte, gailu gehienak kontrola ditzakegu internet bidez. Gailu bat sartzen zaion gaixoari, ematen zaio olako aparato bat, etxeko monitorizazioa deitzen zaiona, aparato hau konektatzen da bere gailuarekin, eta horrela, bialdu aldigu gure informazioa internet bidez, horri berezi batzuetara, eta horrela guk ikusi dezakegu gailu horretan edo paziente horretan zer gertatu den. Zelako arritmiak eukin dituen edo nola funtzionatzen duen gailuak. Urrengo bloke batera sartuta, farmakoen inguruan ez dizuet hitz egingo, oso aspergarria izango litzatek eta gainera ez da farmakologiako klase bat, baina bai jakin edo bai aipatu alen esan dizudan moduan. Farmakoak erabiltzen ditugu bi gauzatarako. Bat izango da erritmoa kontrolatzeko eta batez ere arritmia azkarretan erabiltzen ditugu, ez daukagulako farmakorik erritmo motelak tratatzeko, eta ostera, bihotzen erritmo azkarrak erabiltzeko badauzkagu farmakoak, farmako desberdinak, bakoitzak eragin bat dauka, eta orduan, pazientearen arabera eta arritmiaren arabera bat edo beste aukera daiteke. Eta lehen esan dizudan moduan, farmakoak erabiltzen ditugu baita ondorioak tratatzeko. Eta hemen batez ere, edo gehien erabiltzen ditugun farmakoak hau bidezko antikoagulatzaileak dira. Fibrillazio aurikularrari lotuta berriro ere. Fibrillazio aurikularra dalako praktika klinikoan gehien ikusten dugun arritmia, eta populazioari gehien eragiten diona. Hau bidezko antikoagulatzaileak seguro ezagutzen dituzuela, batzuk dira sintrona, norbaitek igual hartuko du, eta gero badauzkagu beste hau bidezko antikoagulatzaile berriago batzuk, sintrona baino erosoagoak direnak, ez dutelako dosiaren egokitzerik behar. Antikoagulatzaile hauek hartzearen arrazoia izaten da, fibrillazio aurikularrean dagoen paziente baten bihotzaren atal bat ez dela ondo uskurtzen, ez da behar bezala uskurtzen. Eta orduan, uskurdura eraginkorrik ez badago, bihotza gelditu egiten da, eta gelditze horren ondorioz koaguloak sortzen dira, hola pilatu egiten da. Eta odol pilo hori, koaguloa dena, edo tromboa dena, bihotzean zehar mugitzen bada, bihotzaren taupadarekin joan daiteke gorputzaren beste atal batetara. Normalena izaten da burura joatea, eta horregatik fibrillazio aurikularrak harreman oso estua dauka iktusarekin. Iktusa izateko arriskua asko areagotzen du. Eta orduan, farmako hau bidezko antikoagulatzaileak erabiltzen ditugu, ez arritmia bera tratatzeko, baina bai arritmia horrek sortitzaken komplikazio posibleak saihesteko. Eta azkenik, edo azken blokea izango litzateke ablazioa. Eta ablazioa, hitz bezala, jendeak beste gauza batzuekin lotzen badu ere, arritmia tratamendu inbaditzaile bada, eta ablazioarekin egiten duguna da, arritmia hori sortzen duen zirkuitua edo puntua deusesten saiatzen gara. Eta horretarako bihotzaren barrura sartu behar gara. Zergatik sortzen diren arritmiai galderaren erantzuna, egia esan zaila eta erreza izan daiteke, egia esan mekanismoak oso konplexuak izan daitezke, baina lan oso gainetik azaltzeko, aukera nagusiak izaten dira, pazienteak bide bat baino gehiago, edo bihotzaren barruan bide bat baino gehiago egotea, ez dira benetako bideak, baina bai dira zelula mota batzuk zeintzuk ezaugarri desberdina dauzkaten, eta horregatik modu desberdinean eroan dezaketen elektrizidadea. Hori izango litzateke aukera bat, bide hauetako batzuk adibidez jaiotzatik egon daitezke, eta kasu batzuetan ez dute inongo adierazpenik ematen, pazientea guztiz asintomatiko egon daiteke bizitza osoan, beste batzuk oso txikitatik hasten dira arazoak eukitzen, eta beste batzuk nagusiaroan. Bigarren aukera izango litzateke, hemen ipini dudan moduan, zelula talde bat pixka zoratzea,
beraiek berez ez daukate gure taupada markagailu naturalak, edo lehen aipatu dituan elektrizitatea sortzeko zeluri daukaten gaitasun hori. Hauek ez dute berez elektrizitaterik sortzen, baina momentu jakin batean, arrazoi desberdinak medio, hasi aldire elektrizitatea sortzen. Soratu egiten dira, hasten dira oso azkar deskargatzen, eta orduan bihotza oso azkar ipintzen da, bai, horri erantzun bezala. Eta, hirugarren bloke batean izango genituzke, zelularen funtzionamenduarekin harremana daukaten arritmia motak. Hauek askotan genetikoak izaten dira, eta horrek esan nahi duena da, genetikoki zelula baten mintzean dauden ioiak ez dira behar bezala mugitzen, eta gainera ondorengoei pasatu aldiezun asaldura bat izan daiteke. Eta, ablazioak egiten ditugun tokiak elektrofisiologiako salak dira edo gelak dira, kirofano antzekoak, egia esan kirofano bezala tratatzen dira, aireztapenari eta dagokionez, eta ikusten duzuen moduan gailu pilo batekin, katxarro pilo bat eukitzen ditugu beti gure inguruan. Guztiak ez ditugu kasu guztietan erabiltzen, baina egia da gauza asko behar izaten ditugula arritmiak tratatu ahal izateko. Garrantzitsua da baita aipatzea, beti egiten dugula lantaldean, hau ez da bakarkako lan bat, jende asko hartzen du parte ablazioetan, jende asko hartzen du parte arritmien tratamenduan, bai medikuak, bai erizainak, bai erizain laguntzaileak, bai teknikoak edo ingeniariak, esan dut hau beti da talde lan bat, eta hori garrantzitsua da. Eta kasu honetan ere, bihotzaren barrura sartu behar garen ez, taupada markagailuekin egiten genuen bezala, zainak behar ditugu, zainak edo arteriak. Bide desberdinak erabili ditzakegu bihotzaren barrura sartu ahal izateko. Eta, egia esan prozesua hasierako behintzat nahiko antzekoa da, ez? Zain bat ziztatu behar da, zaina denez odola aterako da, eta hori erabiliz sartzen ditugu materialak. Erabiltzen dugun materiala desberdina izango da arritmia motaren arabera. Hemen markatzen den moduan odolodiak bihotzera iristen dira, eta guk kateterra igotzen dugu, horra. Erabiltzen dugun, esan dudan bezala, gaixoaren arritmia motaren arabera, bide bat edo beste erabiliko dugu. Eta horrez gain, anatomia guretzat oso garrantzitsua da, ezaugarri anatomikoak ondo ezagutu behar ditugu, ze gu bihotzaren barrura sartzen gara, baina guk ez dugu bihotza zuzenean ikusten. Egia esan ondo egongo litzake guztia zuzenean ikustea eta jakitea momentu oro non gauden. Guk erabiltzen ditugu bestelako teknika batzuk, baina guzti hau beti eduki behar dugu nahiko argi buruan, jakin behar dugu nun gabiltzan mugitzen, orduan paziente bat daukagunean, eta paziente horren arritmia zein dan dakigunean, jakin behar dugu zein barrunbetara joan behar garen, zein ataletara goazen, eta zati horren anatomia oso argi eduki behar dugu buruan. Hemen gaude lanean, talde lana, lehen aipatu dizudan moduan, dago sala, eta gero dauzkagu ordenadore pilo bat, eta ordenadore horietan ikusten ditugunak dira seinale elektrikoak. Kateterrak sartzen ditugu bihotzaren barrura, guk horrela ikusten ditugu kateterrak, kateter kopuru desberdina sar dezakegu bihotzaren barruan, batzuetan 2, 3, 4, 5, 6, pazientearen arritmiaren arabera, eta horrelako pantaila handietan informazio pilo bat integratzen dugu, eta horrela lan egiten dugu. Guk baloratzen dituguna seinale elektrikoak dira, eta olako ordenagailu berezi baten, benetan, naiz eta barruan dagoenak mugitzen dituen kateterrak, benetako azterketa edo benetako elektrizitatearen azterketa kanpotik egiten da, seinale hauen elektriko hauek baloratuz eta aztertuz. Daukagu estimuladore bat, beste aparatua dena, eta estimuladore honekin gu gai gara arritmia mota batzuk sortzeko. Paziente bat etorri daiteke bere ritmo normalean, eta guk egiten duguna kasuaren arabera beti ere, baina sarritan izaten da arritmia hori induzitzea. Guk nahi dugu arritmia hori ikustea, behin kateterrak barruan daudenean. Zorrela jakingo dugu benetan zein dan paziente horren arritmia. Ze guzti hau egiten da, gero arritmia hori kendu ahal izateko. Kendu behar dena zer den jakiteko, tratatu behar dena zehazki zer den jakiteko, jakin behar dugu ziurtasun osoz, ze arritmiaren aurrean gauden. Bestelan, ez dugulako onurarik izango. Kenduko dugu beste zerbait eta pazienteak bere arritmia klinikoa izaten jarraituko du. Eta gainera, duela 15 urtetik hona edo,
gutxi gorabehera, egia esan gero eta gehiago lan egiten dugu navigazio sistemekin. Navigazio sistemak baimentzen digute egitura tridimensionalak sortzen. Guk bihotzaren barrura kateter bat sartzen dugunean, eta kateter hori bihotzaren barrunbearen hormarekin kontaktuan ipintzen denean, gaitasuna daukagu margosteko. Bihotzaren egitura margotzeko. Beti ez dugu bihotz guztia margotzen. Kasuaren arabera, edo interesatzen zaigun bihotz barrunbeak margostuko ditugu. Kasu hobetan aurikulak dira margostu ditugunak. Hemen eskerreko aurikula bat eta hemen eskuinbako aurikula bat. Beste batzuetan bihotzaren kanpoko partetik sartzen gara. Ziztatzen dugu kanpoko partetik eta bihotza inguratzen duen mintza da margotzen duguna. Horri biltzen gara kateterrekin bueltaka, eta bueltaka gabiltzan bitartean, gai gara egitura anatomiko tridimensionalak sortzeko. Eta horrela, bihotzaren inguruan erosotasun handiagoarekin ibiltzeko. Badakigulako hiru dimentsioetan nun ari garen mugitzen. Hemen gaude zizta bat egiten, baina beste lan berdina da. Zizta bat egiten da, hortik sartzen ditugu gure materialak. Eta gainera, navigazio sistema hauek, usten digute bai, irudiak egiteaz gain, baimentzen digute toki konkretu bateko elektrizitatea aztertzen. Puntu hauek ikusten dituzuen kateterroiek, dauzkate gauza gris pilo bat, eta gauza gris bakoitzak begiratzen du puntu konkretu horretan dagoen bihotzaren elektrizitatearen irudia. Hori da guk hemen baloratzen duguna. Eta hori da kolore bidez margosten duguna. Egia esan mapak edo irudi hauek konplexuak dira, gauza desberdin asko ikusi alditugulako, mapa deitzen diegu, mapa desberdin asko sor ditzakegu, eta horrelagoaz bihotzean hiru dimentsiotako bihotzaren egiturak sortzen, horrelagoaz baita jakiten bihotzaren atal hauek nolakoak diren, osasuntsuak diren, gaixorik dauden, ikusi dezakegu elektrizitatea nola eroaten den bihotzaren atal konkretu horretan, eta horrek baimentzen digu noski, gerora egingo duguna erabakitzen. Horlan margotuta nahiko erreza ematen duen arren, prozesua konplexua izaten da, eta gainera, behin margostutako lehenengo irudi horren gainean, lan egin behar izaten dugu, mapa hori edo irudi hori fidagarriagoa izan dadin. Hartzen dira azkenean puntu pilo bat, kateterrak baimentzen digu egia da, denbora nahiko laburrean bihotzaren atal desberdinak hartzen, baina gero begiratu behar da ia puntu horiek ondo hartuta dauden. Batzuetan mugimenduarekin agertu daitezke artefaktoak, edo hasierako mapa batetik, hau izango litzateke, dana begiratu ostean sortzen dugun azkenengo mapa. Eta ikusten da, hau eta hau ez dira berdinak. Hemen askozaz ere gauza gris gehiago dago eta hemen askozaz ere gutxiago. Eta hori erabakigarria izan daiteke pazientearen tratamendua erabakitzeko orduan. Eta pazientea arritmian dagoenean, ikusi aldugu arritmia hori nola mugitzen den bihotzaren barruan. Ikusten duzue, uin zuriari jarraitzen badiozue, ikusten duzue, uin zuria zelan dabilen, erlojuaren kontrako norantzan, bueltaka. Horrela, dakigu ziurtasun osoz nolakoa den arritmia. Zer egiten duen paziente konkretu horren, arritmia konkretu horrek. Eta batzuetan gauzak errezak dira, lehen ikusi dugun irudia moduan, badakigu horrela bueltaka dabilela, eta beste kasu batzuetan gauzak nahiko konplexuak dira, eta hemen dana marrekin margostuta dagoen arren, eta nahiko errezat irudien arren, batzutan nahiko aburuko min eukitzen dugu arritmia horren zirkuitu osoa nondik nora dabilen jakiteko. Hau ez badakigu, ezin diogu paziente horri behar duen tratamendurik onena ezarri. Eta horregatik, lan hau kontu handiz eta zehaztasun handiz egin beharrekoa izaten da. Esan dudan bezala, gerora ezarriko digun tratamendua honetan oinarrituko dalako. Eta horrela, erakutsi aldizkizuet, irudi pilo bat, da bakarrik erakusteko, azkenean bihotz desberdinak, zirkuitu mota desberdinak izan ditzaketela, eta arritmiak oso konplexuak izan daitezkela, eta hau dela guk arritmi horiek ikusteko daukagun bidea. Margostu egiten dugu, eta margo kolore bakoitzak gauza bat esan nahi du, kolore horiek eskala desberdinetan ipinita informazio gehigarria ematen digute, eta dena batera
osotasunean begiratuta, erabakitzen dugu zer egingo dugun. Bueno, egia esan, lan ikusita, lan gainera irudiak oso politak izaten dira, ez? Eta behin zirkuitua guztiz identifikatzen dugunean, danok egoten gara oso pozik eta emozionatuta, ikusi dugu guztiz seguru daukagu arritmia hori zein den. Guk baloratzen duguna, naiz eta lan koloretan oso polita eman, eta ematen duen kolorea jarraitzen gabiltzala, guk benetan baloratzen duguna seinale elektrikoak dira. Puntu konkretu horretan, gure kateterrak ematen dugun elektrizitatearen itxura. Hori da guk baloratzen duguna. Eta guzti hau zertarako? Arritmiari sortzen duen, edo erritmo zoro hori sortzen duen zirkuitu hori apurtu ahal izateko. Pazientearen arritmiari osatzeko, sendatzeko. Eta hori da ablazioaren gure definizioa, ez? Arritmia sortzen duen zirkuitua edo zonaldearen suntsipena. Eta horretarako energia erabiltzen dugu. Energia iturri desberdinak daude. Gaur egun oraindik ere gehien erabiltzen duguna beroa da, irrati frekuentzia edo radiofrekuentzia, eta honekin egiten duguna da, kateterraren punta, gai da, ehunarekin kontaktuan dagoenean, ehun horren temperatura asko igotzeko. Eta zelulak asko berotzen direnean, hil egiten dira. Eta horrela lortzen dugu, ehun zati horren deusestea. Kontrako aldean, izotza erabiltzen dugu, erabili dezakegu, krioenergia, eta hauek ere lesio termikoak dira, baina beroarekin egin beharrean, hotzarekin egiten ditugu. Ehun baten temperatura asko jeizten dugunean, -60 eta -80 arteko temperaturak lor ditzakegu bihotzaren zonalde batzuetan, horrek ere zona horretako suntsipen zelularra dakar. Eta azkenengo energia, duela gutxi komertzializatu dana, gu orain dela 6 hilabete da ziginen erabiltzen, da elektroporazioa. Kasu honetan, energia erabiltzen dugu, baina ez da energia termikoa. Frekuentzia altuko oso pultsu laburrak erabiltzen dira, eta honek egiten duena da, mekanismoa pixka desberdina, zelularen mintzak apurtzen dira, eta honek ere heriotze zelularra edo zelulen suntxiketa egitea baimentzen dugu. Gauza bakoitza doa bere sistema propioarekin, eta orduan erabiltzen dugun edo egiten ari garen ablazio motaren arabera, gauza bat edo beste erabakiko dugu. Hotzarekin konsolak erabiltzen ditugu hotza eroan alizateko, kasu honetan baloi batekin gabiltza, baloi hau izoztu egiten da, eta ondorioz hemen inguruan berarekin kontaktuen dagoen ehun atal hori suntsitzea lortzen dugu. Azpiko irudi honetan aldiz, eukingo nuke beroarekin erabiltzen den kateter bat, puntu horretan guk beste gailu honekin, botoi horiari ematen digunean, baimentzen dugu hortik energia joan dadin, esaten diogu ze potentziatara eta ze temperaturatara nahi dugun ematea, eta horrela, ikusten duzuen moduan, zelula multzo hau erre egiten dugu. Eta azkenengo teknika, oso berria dena egia esan, da elektroporazioa, eta kasu honetan, desberdina da erabiltzen den energia mota, eta bere ezaugarrien artean, da, printzipioz behintzat, albondorio gutxiago dauzkala, komplikazio posibleak deskribatzen direnak murritzagoak edo dira, baina egia da oraindik ere teknika berria dela, eta orduan oraindik datu gehiago behar direla luzarora begirako datuak izateko, eta ez dakit ondo ikusten den, baina bere abantaila nagusietako bat da oso azkarra dela. Lesioak 2 segundutan egiten dira. Eta orduan, egia da honek lan fluxua asko erraizten duela. Eta, ablazioa edo beroa ezartze hori mapetan plasmatzen dugu kasu honetan, ikusten duzuen moduan bolatxo bakoitza, izango litzateke guk berotu dugun bihotzaren zatia. Horrek adierazten duena da, puntu guzti horietan beroa eman dugula. Eta horrela, zirkuitoa eteten saiatu garela. Hemen ikusi daiteke beste modu batean ikusita, hau izango litzateke eskerreko aurikula bat, eta ikusten duzu ezelan, bolita pilo bat eman ditugun, lesio pilo bat egin ditugun, pazientu horren arritmia tratatu ahal izateko. Lesioak eman daitezke barrutik, eta beste kasu batzuetan eman daitezke kanpotik, bihotzaren kanpoko partetik. Eta, zuzenean lanean gaudenean, edo ablazioak egiten gaudenean, guk ikusten duguna olako hori izaten da. Kateterra mugitzen gabiltza, ikusten duzuen moduan, hemen bola berde bat daukan tokian, horrek esan nahi du hor gaudela, bihotzaren zonalde horrekin gaudela kontaktuan, eta horrela goaz bolak egiten eta zirkuitua eteten.
kasu honetan paziente arritmiarekin dago, eta zirkuitua eteten danean, arritmia bukatzen da, eta bihotzaren erritmo normala berreskuratzea lortzen dugu. Hau da, ikusten duzuen moduan, mapa desberdinak dira, itxura desberdina daukate, sistema edo etxe komertzial desberdinekin lan egiten dutelako, bakoitza dauzka bere abantaiak, eta baina oinarrian edo funtsean egiten duguna berdina da. Kateterrarekin lesioak sortzen ditugu, horrela goaz markatzen, puntuz puntu, egin ditugun lesioak. Eta egia da, hau da guk egunero egiten duguna, normalean laborategian edo kirofanoan egoten gara, egunero daude kirofanoak lanean, naiz eta egun batzuetan konsultara joaten garen pazienteak ikustera, eta egia esan, gero eta ablazio gehiago egiten ditugu. Ablazio hauek, estatu mailan badago erregistro bat, guztiak kontutan hartzen dituena edo begiratzen dituena, zentro desberdinek hartzen dute parte, egia da zentro parte hartzailea gero eta gehiago edo gehiago garela, eta ikusten duzuen moduan, ablazio kopurua gero eta gorago dago. 2020an, COVID-aren ondorioz laborategiak itxi zizkiguten, eta orduan ez genuen gure ablazio kopurua asko jaitsi zen. 2021an ere arazok eukin genituen, bai guztiok eukin ditugun moduan, pazienteak sartzeko testak egin behar ziren, eta orduan hemen esan aurreko tendentzia esan mantendu, baina ikusten duzuen moduan, 2022an ja berriro ere gorakada nabarmena izan dute ablazioek. Eta ondo dago, ablazioak egitea oso ona da, baina beti eukin behar dugu kontutan, ablazio bat egiteak izan ditzakeen arazo posible edo komplikazioek. Beti eukin behar dugu argi, bihotzaren barrura sartzen garen momentuan, hori onura bat lortzeko egiten dugu, arritmiarik izan ez desan, baina beti jakin behar dugu hori egiten dugun momentuan, daudela aukerak komplikazioak izateko. Eta, orokorrean gure lanean edo ablazioi dagokienez, bi talde nagusi egiten ditugu, esaten dugu ablazio batzuk direla simpleak, ez dago ablazio simplerik, paziente bakoitzaren ablazioa garrantzitsua da eta komplikatu daiteke, baina egia da, ablazio simpleen komplikazio tasa, hemen ikusten duzen moduan, nahiko baxua dela. Ostera, ablazio komplexuen komplikazio tasa, nahiko altua izan daiteke. Eta orduan, bai erabili behar ditugun baliabideak, eta bai eskaini ditzakegun aukerak desberdinak izango dira, eta hori argi eukin behar dugu. Argi eukin behar dugu guk eta argi eukin behar du pazienteak. Erabakitzen duenean kirofanora joatea, egia esan, hau ez da bakarrik arritmiei dagokienez, eta ez da bakarrik ablazioi dagokienez, edozein gauza inbaditzaile egiten danean, beti komplikatu daitezke, eta komplikazioak batzuetan larriak izaten dira. Eta zoritxarrez gainera, estadistikak bete egiten dira. Gure komplikazioak nondik etortzen dira? Komplikazio batzuk egon daitezke ziztadarekin berarekin lotuta, naiz eta gaur egun esan dizudan moduan irudi teknikak erabiltzen ditugun ziztatzeko eta komplikazio hau asko jaitsi den, oraindik ere azken finean guk ez dugu odolodia ikusten. Irudikatzen duzu, baina zuk ez duzu zuzenean ikusten, eta orduan inguruko egituraren bat ziztatu daiteke edo min egin aldiogu pazienteari. Beste komplikazio mota bat izango litzateke, kateterra mugitzen ari zaren bitartean, zor daitezkeen komplikazioak, bai gehiegi zapaldu duzulako, edo joan behar ezinen tokian egon zarelako, eta azkenik badago ere komplikazio batzuk badaude ablazioarekin berarekin lotuta, ematen dugun energia hori potentzia edo indar gehiegirekin eman badugu, edo indar handiegia egiten eman badugu, edo eman beharrez genuen tokian ematen badugu, horrek ere komplikazioak ekarritzake berarekin. Eta ez dugu ahaztu behar, hiru hauekin lotutako heriotza gerta daitekeela. Gure heriotz tasa oso baxua da, ez da jenderik, normalean ez da jenderik hiltzen, baina badago aukera bat, eta hori argi eukin behar dugu guk, eta argi eukin behar dugu, edo argi adierazi behar diegu pazientei. Eta, bukatzen hasteko eta galderekin hasteko, bukatzeko esan nahiko nituzken gauzak edo ideiak, izango lirateke, elektrofisiologia dela, bihotzaren elektrizitatea ardatzu den kardiologiaren atala, arritmia mota asko daudela, desberdinak, baina ez direla arritmiak tratatu behar direnak, baizik eta pazienteak, paziente bakoitza mundu bada, arritmia bakoitza mundu bada, eta pazientea eta arritmia batuta, dana orokortasun batean ulertuta,
erabaki beharko dugu zein den paziente horri dagokion tratamendurik egokiena. Tratamendu aukera hauek zeintzuk izan daitezke? Bat izan daiteke SRS egitea, aukera terapeutiko bat izan daiteke. Beste batzuk izango daitezke farmakoak, pastillak ematea, eta bestalde euskagu eipatu izkizuen tratamendu inbaditzaileak. Eta tratamendu inbaditzaileen artean bi bloke nagusi, bat izango daiteke gailuak esartzea, bihotzaren barrura kableak sartzea, eta bestak izango daiteke ablazioak. Beti hartu beharko dugu kontutan ze onura posible eskaini aldizkiogun pazienteari, eta kontrako aldean ze komplikazio posible izan aldituen. Eta onuraren alde, balantza hori onuraren alde doanean, erabakiko dugu, erabaki behar dugu, eta erabaki hau ez dugu gu bakarrik hartzen, pazientearekin trukatu beharreko hori bat izan behar da, erabaki bat izan behar da, eta azkenik aipatu hori, talde lana ezinbestekoa dela, emaitza hobeak lortuko badira. Eta hau izan da dana. Eskerrik asko. Larraitz, esate zenun normalian pazientiarekin erabakitzen dela tratamentua, ezta? Baino ikusita ablazioak arrisku ditula eta hola, ez da gertatzen batzutan medikoa berak erabakitzen dula ablaziorik ez eta tratamentu kimikoa. Eta gero, batian ablazioa ondo atera ezkio, badirudi osatu egiten dela. Baina tratamentu kimikoak ez du osatzen, ezta? Tratamentu kimikoak egiten du ondorioak murriztu edo albo kalteak zabatunik ingurun ezautu duten jende egena ezautu dut sintronakin. Azken aldiontan sintronaren ordez beste antikoagulante batzuk aipatzen di asko, erosogoak diala eta hola, baina Osakidetzak Gipuzkoan behintzat ez ditu ematen. Jendea iparraldea joaten da erostea. Motibuak zer dira? Medikuak edo ekonomikoak? Ekonomikoak dira, motiboak, ez da? Horain nahi bozu, eta zatika joango naiz, egia esan, pasatzen dena da, hau bidezko antikoagulatzaileekin, edo ez dakite zuzenean fibrilazio aurikularrari buruz ari zaren, baina kasu horretan ez da aukera kimiko hau bidezko antikoagulatzaileak ez dira berez arritmia tratatzeko tratamendu bat. Eta egia da naiz eta guk tratamendu inbaditzaile bat eskaini eta arritmiarik ez eduki, oraindik gaur egun gida klinikoek esaten digutena da, paziente horrek arrisku faktoreak badauzka, eta hori baloratzen dugu gaixoren ezaugarri batzuk kontutan hartuta, puntuak batuta, 75 urte dauzkazu, puntu bat, 75 baino gehiago dauzkazu, 2 puntu. Eta tratamendu antikoagulatzailea eskala horren arabera ezartzen da. Arritmia erentzako tratamendu inbaditzailea egin edo ez. Horren inguruan gero daude, korronte desberdinak, artikulu piloan, daude esan horre eztabaida handia dago, esan nahi duena da, hau bidezko antikoagulatzaileak ez direla arritmia bera tratatzeko, baizik eta arritmia horrek sortitzaken ondorioak tratatu ahal izateko. Naiz eta ablazioa egin paziente horri eta naiz eta arritmia hori kendu. Oraindik ere, ablazioak ez ditugu egiten pastillak kentzeko. Batez ere fibrilazio aurikularraren kontestuan. Egia da, horrek ablazioak egiteak askotan dakarrela tratamendu farmakoak, kimikoak kentzea, baina ez guztiak. Hau bidezko antikoagulatzaileak adez ez ditugu kentzen. Eta gero, bigarren galdera, medikuak nik uste dut orokorrean, egongo da bat ematez ez, baina orokorrean gu guztiz alde gara, hau bidezko antikoagulatzaile berriak erabiltzearen alde gara. Ez gaude gu alde. Dauden ikerketa guztiek, eta azkenean horretan oinarritzen gara erabakiak hartzeko momentuan, dauden ikerketa guztiak farmako berri hauen alde daude. Eta gu gara lehengoak ez dugunak ulertzen segaitik ez dauden finantziatuta. Estatu mailan beste lurralde askotan finantziatuta daudenean. Guk pazientei askotan gomendatzen digu, askotan esaten diegu tratamendu hori hartu behar dutela, eta gure lehengo aukera beti izaten dira farmako berri hauek. Eta ezin diogu eskaini finantziaziorik. Pazientearen erabakia izan behar da, guk ezin diogu esan hartu pastilla hau, baina badakigu hobeak direla. Suposatzen dugu edo espero dugu denpora kontua izatea eta pazienteek dagoen tratamendurik honen hartu ahal izatea. Kasu horretan direnak hau bidezko antikoagulatzaile berriak. Baina ez dute kentzen, ablazioa, bi gauza desberdin dira, justo arritmia honi dagokionez. Gauza bada arritmia eukin edo ez, eta beste bada antikoagulatu behar diren edo ez. Zaitzen nahi zulertzea, motorra izan ez gain bihotza, generadorea ere alda, lehenitzen dugu
potasio eta sodioko erreakzioak egonda, ez dakit nundi filtratzen, ze organotik filtratzen dan, hau, mineralekin sortzeko voltajea, ze voltajea, milivoltion entzien duzu, ze voltajea manejatzen da, gorputzak izakietan, eta ere, ea zirkuito itxi bat dan, iruditzen zait, ulertzeko zure, zelan ez, saldu diguzu dana, eta ea, garrantzia dagoen, ea zirkuito hori sortzen duen ioneak gorputzean, eta ea garrantzia dagoen gauz ohituta zapatakin eta ibiltzea, bai? Holan, garrantzia aldago deskarga bat lurrean egitea ionek horiek deskargatzeko zapatik gabe ibiltzea. Oinortosik. Zapatak gabe. Oinortosik. Bai? Oinortosik Bizkaia, bai, hemen oinutzik. Zelan? Oinutzik, bai. Garrantzitsu alda deskarga, osea, sortzen da zirkuitoa, ez dakit itxia izaten bada, bihotza, ze eremua daka zirkuito horrek. Badago aukeria, igual, elektrizitate batzuk sortzia, deskarga ioneak sortzeko zeluletan, eta hori, oinutzik ibiltzea lurrean deskarga daiteko hori zentzu aldaka? Ez bereziki. Gure gorputzean ioiak dauzkagu, dana dauzkagu, gorputz guztian dauzkagu ioiak. Analiketan neurtzen duguna da, odolean daukagun ioi horren kantitate kopurua, eta gero zelularen barruan daukagu bai konzentrazio jakin bat, ioien konzentrazio jakin bat, egoera naturalean. Eta ioi horiek badauzkatelako atetxo batzu moduan, zelula inguratzen duen mintzean, badaude kanalak deitzen direnak, eta kanale horiek mekanismo desberdinen bitartez baimentzen dute ioi horiek barrura edo kanpora ateratzea. Eta zelularen polaridadea, minivoltioetan neurtzen duguna, aldatzea. Orduan, -80 egoten dira zelularen barrua, negatiboa izaten da, eta impulsio elektrikoa sortzen denean hori positibizatu egiten da. Ioi asko sartzen dira barrura eta positibizatu egiten da. Da pixkat komplexua, daude zelula mota desberdinak, taupada markagailuak diren zeluletan konkretuki gehien mugitzen den ioia kaltzioa izaten da, eta ostera bestetan izaten da sodioa, eta zirkuito itxia da, gorputzeko zelula guztietan daude ioi hauek. Sistema elektrikoa, bihotzaren sistema elektrikoa bihotzean dago mugatuta, itxita dago, anatomikoki esiba dauka. Eta kanpoaldearekin izan ditzakeen harremanak ez daude behintzat frogatuta, neutezan ez dago fugarik, ezin daiteke egia da, gure gorputzean dauden ioien konzentrazioak aldatzen direnean, askotan egoten dira beste gaixotasun batzuekin lotuta, giltzurruna oso txartu daukan paziente batek izan ditzakeen potasio mailak asko igo daitezke, eta ioiak asko asaldatzen direnean horrek eragin zuzena dauka bihotzen elektrizitatean. Konzentrazioak aldatzen dira, gorputz osoan, bihotzean ere bai, eta ondorioz arritmiak izateko aukera altua da. Ablazio joan ondoren, derrigorrezkoa da flekaidinakin segitzia? Segun ablazioa zelan joan dan, eta segun zein dan ablazio mota. Fibrilazion aurikular bari megamintzat. Lehen esan dudan moduan, ezer ezin daiteke orokortu, paziente bakoitzan mundua da, eta datu gehiago hori gabe ezin daiteke erantzun zuzen bat eman. Egia da, flekainida farmako antiarritmiko bada, ezagutzen ez dutenentzako, fibrilazio aurikularrean gehien erabiltzen duguna, eta kasuaren arabera kentzen da, eta beste kasu batzuetan ez. Askotan zerikusia dauka ablazioa zelan joan dan. Ablazio guztiak ez dira euneko eraginkorrak izaten, edo batzuetan ablazioan egiten denarekin bakarrik ez da nahikoa fibrilazio aurikularrak guztiz kentzeko. Orduan, kasu batzuetan erabaki daiteke farmakoekin jarraitza, beste kasu batzuetan aukera izan daiteke beste ablazio bat egiteko, hori ez dut esan, baina
ablazio kopurua ez dago mugatuta, nahi dut esan, batez ere fibrillazio aurikularrari dagokionez, paziente bati ablazio bat eskaintzen diogunean, paziente horrek jakin behar du baita, badudela aukerak ablazio gehiago behar izateko. Azkenean guk zirkuitu elektrikoak suntsitzen ditugu, eta naiz eta momentu akutuan zirkuitu elektrikoien suntsipena edo suntsipen tasa altua izaten den, elektrizitateak bilatzen ditu bideak berriro konektatzeko. Eta orduan ez da izaten ezoikoa beste ablazio bat egin behar izatea. Baina, kasuaren arabera eta arritmia motaren arabera, akendu daiteke edo ez. Ezin dut lan, kasua gehiago ezagutu gabe ezin dut beste iritzirik eman. Eskerrik asko indiguzun aurkezpenatik, nik uste joko oso gai zaila dela eta oso modu ulergarrian aurkeztu diguzula eta hori eskertzeko da. Nirekat kuriosia bat, hor ablazio egite zuenean, zenbat profesionale ote zate ebakuntza gelan eta zenbat iraute ebakuntza horrek? Egoten garen jende kopurua desberdina izan daiteke, batez ere ablazio simplea edo konplexua denaren arabera, ablazio konplexua denean jende asko egoten gara, nik hitz egin dezaket nik ezagutu dudanetik, dela Basurtoko ospitaleko arritmien unitatea, gu saiatzen gara edo guri beti erakutsi digute gutxienez 2 mediku egon behar garela ablazio guztietan, oso konplexuak bat dira gehiago ere egon gaitezke, baina gutxienez 2 mediku, 2 erizain, eta gaur egun navigazio sistema hauek erabiltzen dituztenak teknikoak izaten dira, ingenieroak izaten dira normalean. Gero erizain laguntzaile horri inguruan ibiltzen da, orduan gutxi jota 6 pertsona inguru egoten gara. Eta konplexua denean gainera anestesista batekin lan egiten dugu, orduan anestesista gehitu beharko genuke, orduan joan gaitezke gehitzen profesional kopurua eta deno gara beharrezkoak. Eta iraupena ere oso desberdin izan daiteke, badude ablazio batzuk simpleak, asistatzen dugunetik 10 minututan bukatu dugun ablazioa, eta badude ablazio konplexuak, goiz guztia ematen dugunak, orduetan egoten garenak pazientearekin lanean. Egia da 6 ordu baino gehiago ablazioak ez direla normalenak izaten. Azkenean, orduan eta iraupen luzeagoa, komplikazio tasa ere areagotu daiteke, eta orduan bilatu behar da, batzuetan ez da izaten erreza, baina batzuetan aukera horik honena izaten da bai geratzea. Dan naiz eta igual lan guztia bukatu ez, batzuetan hobeto dago geratu eta bigarren ablazio bat egin. Nire galdera, beta blokeanteak eta kirola, nola eskontzi dira? Kasu batzuetan, beta blokeatzaileak dira ziurrenetik gehien erabiltzen ditugun farmakoak, ez bakarrik arritmietan, orokorrean kardiologian, eta beta blokeatzaileen eragina izaten da bihotz taupodak moteltzen dituela. Kirolaren espektrua oso altua da, eta kirola egite duten pazienteen espektrua ere hala da. Orduan, egia da, adibidez, konpetizioko kirol batzuetan debekatuta dago, ezin daiteke beta blokeatzaileek erabili, eta beste kasu batzuetan pazienteak ez dute ondo jasaten. Berez ez dago kontraindikaziorik beta blokeanteekin kirola egiteko. Nabaritzen da aldaketa bat, kirola egiterakoan ez dago kontraindikatuta, baina paziente bakoitzaren arabera, oso gaztea eta oso kirolaria den jendeak normalean ez ditu beta blokeatzaileak ondo jasaten. Orduan, beste aukera terapeutiko batzuk baliatu beharko ditugu kasu horietan, edo arritmia tratatzeko beste modu batzuk erabili. Farmakoak aipatu ditut, baina batzuetan lehen aukera izaten da ablazioa zerbait inbaditzaile egitea, batez jende gaztea eta kirolaria denean. Bradikardikoak eta takikardikoak posibilidade altuagoak dituzte zea izateko, arritmia arazoak izateko. Betidanik bradikardia duen jendeak edo takikardia duen jendeak fibrilazio arazoak eta izateko posibilidade gehiago dituzte? Pazientearen beste ezaugarri batzuen arabera. Egia da, fibrilazio aurikularrarekin zuzenean lotuta, egia da bihotzaren puntetako egoerek bai ikusi dela erresten dutela, baina normalan ez da izaten kausa zuzena. Naut esan, 2 pertsona hartzen baditugu, ezaugarri berdina dauzkatenak beraien artean, eta batek berez 50 topada minutuko frekuentzia manejatzen baditu, eta beste batek 80, horrez dago desberdintasunik fibrilazio aurikularra edukitzarekin. Paziente bioietako bat maratoi korrikalaria bada, eta horren ondoriozko bradikardia bat baduka,
ez? Kirolaria izatearen ondorioz badauka bradikardia, baina gainetik egin ditu beste gauza batzuk, horrek badauka arrisku gehiago fibrrilazio aurikularra edukitzeko. Ez dago hain lotuta bradikardiarekin, baina bai gaixoaren beste ezaugarri batzuekin. Naute esan berez, adinarekin berarekin ere gure frekuentzia aldatzen doa. Naute esan, eta frekuentzia zenbakia gainera bradikardia eta takikardia erazten duten zenbakiak nahiko arbitrarioak dira. Naute esan, 40 taupada edukitzea normala izan daiteke, eta horrek ez du arriskua areagotzen. Ablazio ite zuenean, zeite zuen, provokatu zea, arritmia? Arritmia motaren arabera, batzuk datoz ja arritmiarekin. Tokila bilatzeko, ez? Nun aplikatu zea? Bai, bueno, egia esan, azaldu da nolan oso orokortasun batetik hartuta, kasu batzuetan, bai estatu behar dugu zehazki zein dan arritmia, jakiteko zer dan erre behar duguna. Ez dugu inoiz ez erretzen edo deusesten, ze igual erretze hitza hasi bargara aldatzen, gehien erabiltzen dugu batez ere orain arte beroarekin egiten dituelako lesioak, egia da gaur egun energiaren inguruan ere aldaketa handiak gabiltzala egoten, orduan, igual, suntxitu hitza erabili beharko egunuko zuzenagoak izateko. Kasu batzuetan, normalean guk badaki guztiein den arritmia posiblea, baina ez dugu ezer deusesten guztiz baiestatu arte. Eta orduan, lehenengo pausua izaten da, takikardia hori sortzea. Kasu batzuetan ez badugu lortzen arritmiarik sortzea, eta ez badukagu oso ziurra egiten zaigun elektrorik ez dugu ezer erretzen, osea, suntxitzen, ez? Uzten dugu beste aukera bat, osea, bueno, izten dugu dana, azaltzen dugu pazienteari, azken finean zerbait, osea, ez dakigun zerbait suntxitzeak ez dauka onurarik, ze pazientea jarraituko edukitzen bere arritmia ez dakiguna zein dan, eta gainetik komplikatzeko arriskuak hartzen gabiltza. Orduan hor, onura komplikazio balantze hori ez dago onuraren alde, orduan kasu horretan jakin behar da geratzen. Beste kasu batzuetan, adibidez fibrrilazio aurikularraren kasuan gertatzen den bezala, eta hau da gehien ablazionatzen dugun sustratua edo arritmia. Kasu horretan badakigu arritmia hori sortzen dituzten kinadak nondik datozen. Eta orduan hor ablazioa anatomikoagoa izaten da. Ablazio motaren arabera, zaila da esplikatzen, baina fibrrilazio aurikularrak badauzka etapa desberdinak, fibrrilazio aurikularra ez da beti berdina, fibrrilazio aurikularra eskerreko aurikulatik dator, eskerreko aurikulan sartzen den birikazainetatik, baina prozesu bat izaten da, eta prozesu horren baitan, gauden momentuaren arabera, tratamendu bat edo beste ezarri behar da. Horrez da inbeste bideak erretzea, hor gehiago da arritmia sortzeko gaitasuna, arritmia hasteko eta mantentzeko gaitasuna daukaten zelulak suntxitzea. Eta egia da bebai, fibrrilazio aurikularraren kasuan, arritmia batzuekin guk eskaintzen ditugun osatzeko tasak, 98%koak badira, fibrrilazio aurikularrarekin tasak ez dira altuak. Gehien suntxitzen dugun arritmia da, baina bebai da emaitzarik okerrenak dauzkanak. Emaitzak izan daitezke, lehenengo prozedimentu batekin 70% gutxi bera ez du gehiago arritmiarik izango. Beste 70%ak jarraitu dezake izaten. Fibrrilazio aurikularrean faktore asko sartzen dira, eta faktore horiek guztiz kontrolatzerik ez badaukagu, eta ez daukagu, ze adina da faktore horietako bat, eta hori ezin dugu aldatu, beti ez dugu lortzen arritmia guztiz kentzea, baina bai lortzen dugu arritmia gertakari gutxiago edukitzea. Fibrrilazio aurikularraren kasuan justu eskaintzen duguna da batez ere arritmia gutxiago izatea, ez guztiz kentzea kasu askotan. Edo, kasu batzuetan, 90% horretan, baina, kontutan hartuta zenbat pazienteri egiten diogun fibrrilazio aurikularen ablazioa, kopurua ez da txikia. Yeah.